animalik eta gauzak hitz egiten garaian, handatza eta ingurua dana belainoz estalitazioa. Ideietan ezerre ikusten, baino entzuten zian orruak. Eta urrinka hondik. Hantxe bizizan zazpi pertsonan ainako piztizarra. Gorputza goitik bera hilelatzakin estalitazakana. Letaginak ez dakit zer baina zorrotzakoak. Sardian zeak kartenak baina zorrotzakoa zituen. Eta marrai ezurra inbertsua. Are koska itezunean, etzun delakoan askatuko. Piztitzarrua urdezan. Eta urdek bazitun bere inguruan zuek zeaten bezala, bere urdekunia. Urdek hantxe babestezun inguru guztia. Berak zaintzo mentzun aldatza eta buelta guztia. Eta bertan, bizizan jendiak, bazakin noaino zaukan gertuatzia, gehiagizartu ezkeo, urderi gustatu ez, eta igual. Janiko zugata, eta hortxil, bazion mugala. Eta noski, urdek ondo zaintzeko handatza eta inguru guztia, kontentu joki behar zitzaion. Eta urtero, negua bukatu baino lehenuo, oaindikan hotzak bukatu etzien nien olako egizaparrak zeuden garaian, urde goziak amorratzen. Ateatzen zara. Eta bere urde kumiak atzikatu. Eta holaxe, negua bukatu baino lehenuo, herriko plazara, kalea. Eta Usurbilgo plaza, urdekin. Eta urdekumez beteta hartzezan. Eta jendia gainea, barazpada, janari jamate ziren. Edatekua, dantzan, musika, kontuk esaten, danetikan eskaintzen ziren urde. Eta urdekumiak kontentu egon alizateko. Eta gaine etorte zenien, ikaragarrizko festa jartzen ziren. Baina ikaragarria zan, eta nebalimazan festa horretaz disfrutatu, esan dakua. Kontentu eukiratzia urte eta urdekumiak. Naiz eta etxe horietan ez izan janari gehiagi. Eta gero, urderen bisita garai hortan. Ze festa klase izatezan, zenbat eta aldrebesagoa izan festa, zenbat eta zalaparta handiagoa izan, ordun da urte hobia izate honen izan, jarraia zetorena. Ze urde ikeragarri kontentu geratzezan, Usurbide bite zitzaion festakin. Ez ordia, herriko apaizan. Ahartzen nintzen, inauteri hauek pasata gero, zer mo jamaten, gozuak entzuten zituen jendiak. Baino, apaizazen bat eta zarretuta goion, urde ordun da kontentuo. Eta ordun da urte hobia izatezan, danetik. Ederra izatezan. Eta urtero gauzarea gertatezan. Baina bere urdekumiakin, jetxizan nian plaza. Beti bezala herriko jendiek eman txizkien, janariak, edariak, dantza, danetik intzuten, baina etzien azetzen. Urdek egun gehiago pasazituen aldi hartan. Eta ez egun badakarri, 2, 3, beste astebete, eta herriko jendiak, etzakin, segillo eskaini urderi, beden etxiane, janaria oso gutxi gehatzen da. Eta, pentsazazue, etxe bakoitzeko aurrak, gozeak amorratzen zeuden, haien tripak, urdian horrua gaineko bazian, ua gozia zakaten aurraiek. Antxe, ai ama! Eta noski, herriko jendiak etzekin da zegilloin. Eta maxen, aritz handi bat bazion,
Usurbilen. Eta han, aritzan azpin bueltan, biltzarra entzuten. Eta han erabaki behartzen, ze arraioin urde handik bidaltzeko. Zaura etzion bizitzei, batek gabi gelditzen ezian. Eta orduan, batek, edo beste izaten bintzun. Neonek bialiko dut urde, neonek litzea lepuei txiko joatea, neonek akabatuko dut. Bai, hau sartu bai, areletainek ikusi alde jok da, bai. Eta hola xezu da, nola arraio bidali urde hemendik? Haixe, agertu zen, neskako eskorro bat, zei bat urtekoa. Errotarian araba omentzan. Lan agertu nintzen, eta esan zuen bere aita edo amai. Ostia da, eta mira, zekarri duten. Eta atera zituen aginaren ipurua. Eta esan zuen neska, hau ese jango ditut. Eta bere gurasoak esan ziren, neska, oiek ez itazun jan, oiek ez dira jatekota. Eta ordu, biltzar horten zedenak, esan zuten, guantxe da, gau konponbidea, aginaren ipuru horiek, urderi, eta bere urdekumiei, emango dizkideu jateko, ia ze gertatzean. Eta atxalde hortan bertan, prestatu zuten afari berinda ikaragarria. Zaiatu zian bastar guztitatik kondarrak atetzen eta otordu eder bat jartzen. Eta isilik, urderi eta urdekume bakoitzai, tuk, ipuru bat, onduan, tuk, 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 urdek, eta bere urdekumiak hasi zion afaltzen. Eta uluk, ipuru erintzu zuten. Eta ondoa ez etorri zitzenen. Ai ama, eta engaski sentitu ziren. Urde eta urdekumiak alde nintzuela plazatik eta erretiran desagertu zian. Isiltasuna etorri zan. Herritarrak lasaitu zian. Kitxo arazua. Konpondu da. Eta oso gustara geratu zian. Baina ze gertatu zen? Jarraian etorri zan urtia. Penagarria izan duzala, ikaragarrizko aizekiak etorri ziren. Lehorte galantak, uolde ikaragarriak, dana txikitu datutenak, ez zuten ustarik bildu dutean. Eta etxeretara etzan janaritik iritsi. Zeharra jo? Eharra entzuten? Urderen babesik gabe nola bizi behar zuten? Eskalandua, munduan bukaera, eta berrizek kezkatzen hasi ziren. Ama, zeingo deu! Eta hori, herriko zaharrenak izen zuen. Ara, honekora ezin du jarraitu. Berrize urderi deitu beharko ditugu. Eta emango ditugu, eskatzen duen guztia. Berak altxako dutan gure herria. Eta urtero hasi zian, negua bukatu baino lehenua, urderi zurbilen, handatzako bueltautan, urde dabil. Eta urdekumiak, hortik ziar. Eta giditzeko, kank, kank, kank. Yep! Holtzen duten lurra? Ondo goguakin? Gaur bezalako makal? Jozen duten? Bai! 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 Guan, urderi deituko jo. Urde! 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 Ia urderen arrastu harrapatzen zuen, eta ia zer gertatzen da. Zardadila kalabazan, eta atera dadila? Non?
pasa behar du. Hementxe naukazuela mia, erreka gustoko duna, urazpian zuei itxaroten pasatu ohi duteguna. Gizakien arimak gordetzen, egin izan dut jarduna, usurbilarrei ekartzekotan argia eta maitasuna. Usurbilarrei ekartzekotan argia eta maitasuna. Arratsalde on herritar maite, ni nauzuean gulero, herriotik iseiuarekin ator argi eta bero. Ireki dizu egun bidea, ondo jarraitu ezkero, negu ontako iluntasunak argitzea dute espero. Negu ontako iluntasunak argitzea dute espero. Zaku nauzue idilioi naiz, dena hankaz gora jartzen, kantuan dantzan edo saltoka ez dut aukerarik galtzen. Ingurukoak erotzen ditut, irrintzika oiukatzen, eta lagunei laguntzen diet gure urdea harrapatzen. Eta lagunei laguntzen diet gure urdea harrapatzen. Villa Belmonte garaitik nator, nauzue harrapakari, zaku makilekin ta zintzarriekin hemen gara bisitari. Zuek guztiak zirikatzeko, ez nago ez ni gaur nagin, ta adarrotxa entzun ondoren ibili zaitezte argi. Ta adarrotxa entzun ondoren ibili zaitezte argi.